entrevistan, 3-10 irazio duztok eta, bueno, galdetuko diogu Enzori galdera batzuk. Apa Enzo, zure ustez, zelan jolastu du taldeak gaur? Ba, ondo jolastu dute. Zergatik jolastu du ondo taldeak? Euki dugu baloia eta oso zaila zegoen lehiari kentzeko gureri baloia. Nola pasatu duzuzuk partidua zehar? Pasatu dut ondo, jolastu dut golak markatu dut eta bai ondo. Emaitza gorkia iruditzen zaizu? Bai, bueno, bai, Partidari ikusita emaitza ona? bai. Entrenatzaileen aportazioak, taktika eta horrelakoak ondo iruditzen zaizkizu? Bai, Ondo daude entrenatzaileak egiten? bai. Esplikatzen duzue ondo eta hori. Eta zure ustez, nori izan da taldearen MVP-a, gaur? Oberena. Luken. Galera hauekin izan dugu entrevista eta mi esker duzu. Zuri, agur. Zure ustez, zelan jolastu du taldeak gaur, generalki? Nola pasatu duzu zuk individualki partiduan zehar? Emaitza egokia iruditu zaizu? Emaitza? Bai? Zergatik, zenbat gelditu zarete? 2-0 galdu? Irabazi? Bueno, oso ondo. Entrenatzaileen aportazioak, taktikak eta horrelakoak ondo iruditzen zaizkizu? Zerbait aldatuko zenuke? Ondo, bai, ez zenuke aldatuko ezebez? Eta azkenengo galdera, zure ustez, nork izan da taldearen MVP-a gaur? Oier, izan da? Perfecto, Basti, eskerrik asko, bale? Ondo izan, agur.